Ikasgunea gurasoentzat da leku bat non izatea eskura seme-alaben notak, hutsegiteak, ordutegiak, irakasleen izenak, eta bar. Nola erabili? Zure telefonoko bilatzailean idatzi ikasgunea. Sartu ikasgunea.euskadi.eusen eta lehenengo aldia bada erregistroa egin. Eman behar dituzu datu hauek: nan zenbakia, nan iraunaldia, jaiotze data, eta verifikatu ondoren posta elektronikoko helbide bat eta pasaitza. Behin erregistratuta, sartu ikasgunean berriro, lehen eman duzun helbide eta pasaitzarekin. Seme-alaba bat baino gehiago baldin baduzu, triangelu honetan sakatuz gero, izen guztiak agertuko dira. Hautatu bat, eta, bukatzeko, eskerreko menuan sakatzen baduzu, hor daude aukera guztiak. Eskolako egutegia, ikasgaiak eta irakasleak, ordutegia, aurtengo kalifikazioak eta hutsegiteak, hori bai, eskolak sartzen baditu, beste ikasturteko notak, jantokiko informazioa, bekak, eskolako informazio osoa leku berean. Beraz, saiatu eta sartu ikasgunean.